Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusiak nekazaritzako lurren bankuaren lehenengo partzelak banatu dizkie Bizkaiko 7 nekazari eta abeltzaini foru jauregian egin den sinadura ekitaldi baten bidez. Gehienetan gazteak dira eta ustiapenak berriak. Ekitaldi horretara ahaldun nagusia 7 onuradunak, Irene Pardo nekazaritzako foru diputatua, N eta Enba sindikatuetako ordezkariak, Eudeleko ordezkariak eta Ogasuneko ordezkariak bertaratu dira, bai eta sektoreko elkarteak eta kolektiboak ere. Busturian eta Bermeon eskuratu ditu aldundiak partzelak eta errealitate bihurtutako ametsa dira Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusiarekin sinatu duten 7 bizkaitarrentzat. Kasuan, 5 urtetik 30 urtera bitarteko kontzesioak dira, barazkigintzako, erlezaintzako, hegaztien hazkuntzako eta abeltzaintzako proiektuak gauzatzeko. Jarduera, arrazoizko errenta baten truke egingo dute. Balioztatzeko eta presioak jartzeko batzordeak ezarri du errenta hori. Hala erabaki du aldundiak presioen espekulazioa saihesteko.